gaurkoan Asier Arraizek eta nik Rebeka Uberak EH Bilduren izenean ba Urkulluren ba gobernuaren balorazio bat egingo dugu, ba legegintzaldiaren erdigunera iritsi gara eta irakurketa bat egin nahiko genuke, balorazio bat bereziki arlo sozioekonomikoan zentratuta. Zalantzarik gabe gure herriaren etorkizuneko kontestu sozial, ekonomiko eta politiko garrantzitsuan aurkitzen garen momentu honetan, ikusten dugu Urkullu emaitzik gabe iritsi dela legegintzaldiko erdigunera. Edo beto esan da, Urkulluk aurrera eraman duen politikarekin bi urte galdu dira. Lidergo gabeko eta alternatiba errealik gabeko gobernuaren emaitza da, ba, bi urte zakarrontzira botatzea, bi urte galtzea funtsezkoak ditugun hiru ardatzetan. Bata bakegintzan, bestea erabakitze eskubidean eta esan dugun bezala arlo sozioekonomikoan. Bizi ditugun momentu ekonomiko sozial komplikatuak eskatzen dute pixuzko erabakiak hartzea, pixuzko ekimenak aurrera eramatea instituzioetan lanean dihardugunoi eta politikagintzan lanean dihardugunoi. Eskatzen dute eredu zaharkitua eta porrot egin duten politikak albo batera ustea, atzean ustea. Eta Urkulluren gobernuak Urkulluren politikak porrot egin du. Eta ez da egon, egoerak, momentuak eskatzen duen mailan. Baina, hala ere, ikusten dugu Urkullu tematzen dela bide berdinetik jarraitzen, eta tematzen da inora eramaten ez duen PSE eta EAJ-aren akordioa jarraitzen. Ikusten dugu akordio horrek ez dituela herri honetarako helbururik murrizketetan sakontzen duela eta porrot egin duen eredu sozial eta ekonomikoan sakontzen duela. Eta beraz ez diela herritarrei inolako erantzunik ematen. Autobombotik haratago autokonplazentzian eta egonean dagoen gobernua da Urkullurena. Ikusten dugu Urkulluk hitza ematen duela, baina ez duela egiten. Asmoak aurkezten ditu, baina emaitzik gabe. Ez duen lidergoa irudikatzen saiatzen da Urkullu. Eta sustatzen ez dituen, benetan bilatzen ez dituen, akordioak bilatzera jolasten du bera zentralitatean kokatzeko. Eta guk nahi duguna da EAJ-arekin eztabaidatu, guk EAJ-arekin elkarrizketa nahi dugu, eztabaidatu nahi dugu Madrilekin konfrontatzeko. Eta ikusten duguna da EAJ-ak Madrilekin eztabaidatu nahi duela EH Bildurekin konfrontatzeko. Eta egiten ari garen irakurketa ez da EH Bilduren apresioazio subjetiboa. Datuek, Urkulluren datuak, gobernuaren erakundeek ematen dizkiguten datuak ikusten digute zein den errealitatea eta zein den errealitate gordinak ematen digun erradiografia. Eta ikusten duguna, gero eta gizarte pobretuago bat daukagula, aberatzen eta pobreen arteko lubakia gero eta zabalagoa dela, eskubide laboralak eta sozialak galtzen ari garela, eta murrizketek oinarrizko zerbitzuak mehatxatzen dituztela. Ikusta besterik ez, osasuna, hezkuntza edo eta arreta sozialean zer gertatzen ari den. Eta guzti hori ikusteko, zertan oinarritzen garen, hau da, balorazio egiteko ze datutan oinarritzen garen, datu batzuk emango ditugu. Ikusten dugu, ongizate gabezia pairatzen duten, 147.944 pertsona ditugula. Eta pertsona horietatik, 127.000 pobrezia egoeran daude. Eta krisia hasi zeneko referentzia hartzen baldin badugu, 142 pertsona pobre gehiago daude. Eta laguntza sozialen bat jaso arren, pobrezia egoera gainditzea lortzen ez duten pertsonen kopurua 110,4 da. Lurralde bakarra
EAEko bataz bestekotik bera kokatzen dena Gipuzkoa da. Ez da kontsolatzen gaituen datu bat, baina datu hori ere hor dago. Batez bestekoa 5,9% kokatzen da eta Gipuzkoako datua 4,2% kokatzen da. Eta larriena da, ba, umen eta adin txikikoen ba, pobrezia maila, ez? 11 biraino igo da, 2008an baino 4 puntu gehiago. Beraz, egoeraren larritasuna nabarmena da, agerikoa da, eta ikusten dugu EAEko biztanleriaren 45% ahuldade egoeran aurkitzen dela, eta 360.000 pertsona pobrezian erortzeko arriskuan daudela. Eta horrek bakarrik izen bat du, porrot politiko eta soziala. 21. mendean pobrezia eta desberdintasuna sortzen duen ereduaren porrota, EAJaren, Urkulluren gobernuaren porrota. Eta politika ekonomiko eta sozialen porrotaren beste adierazleen nabarmen bat ikusken ezake, konparatzen baldin baditugu, konfrontatzen baldin baditugu, industriaren arloan suntzitu diren enpleguaren datuak eta Urkullu gobernuan dagoenetik diru sarrerak bermatzeko errentaren, hau da RGI-aren eskaeren igoera. Naiz eta, bueno, hemen taula bat ere ekarri dugu, naiz eta 2008-tik hasia zegoen industriako alorrean enpleguaren suntziketa, ikus genezake 2008-ko martxoan genituen 245.886 enpleguetatik 2014-ko martxoan 182.616 jaitsi dela. Eta datu horren aurrean, diru sarrerak bermatzeko errentaren eskaerak igo besterik ez dira egin. Urkullu gobernura sartu zenean, bere gobernua hasi zuenean, 49.977 eskatzaile zeuden, eta urte honetako urrian, 75.479 eskaera zeuden. Hainbat pertsona, balanik gabe, sarrerarik gabe, eta hemen dituzue, Urkulluren gobernuarekin, industriaren enpleguan izandako jaitsiera. Benetan, ikusten da zein den egoera, eta hemen, bestalde, nola diru sarrerak bermatzeko errentaren eskaerak, hau da, RGI-aren eskaerak, nola gora egin duten. Beraz, gero datuak nahi baldin badituzue, zuen eskura jarriko ditugu. Eta arlo sozial eta ekonomikoan emaitza porrota baldin bada, emaitza berarekin aurkitzen gara erabakitze eskubide eta bakegintzan, guretzat lehentasunezkoak diren bi arloetan. Beraz, ikusten dugu Urkulluk matxuratutako merkantzia saltzen duela. Ikusten dugu erabakitze eskubidearen arloan aferak zintzilik jarraitzen duela, Kataluniak bere bide propioari ekin dio, herritarren, gizartearen borondatea balorean jarriz, baina hemen Urkulluk Madrilera begira jarraitzen du, tematzen da, mugatzen da, negar egitera, kexatzera, Madrilek ez diola kasurik egiten, tematzen da, eta Madrilen ate joka jarraitzen du, berarekin ez datorren konstituzioaren erreformaren eztabaidan etoki bat bilatzeko, eta bitartean hemen, EAJak denbora irabastera jokatzen du, legebiltzarreko 4 paretetan giltzapetua dagoen autogobernuaren ponentzian, ez dago eztabaidarik, ez dakigu nola bukatuko duen, baina momentu honetan ikusten duguna ez dagoela eztabaidarik eta ez dagoela ekarpenik. Eta EH Bilduren ustez, erabakitze eskubidearen eztabaida Euskal Herrian eman behar da, Euskal Herritik, Euskal Herriarentzat, gizartearekin batera. Eta hemen ez du balio
kanpoko erreformetan zentratzea ez eta ordezkoetan. Beraz, eta laburbiltzeko, ikusten duguna da, eguna joan eta egunak etorri Urkulluk mantra bat errepikatzen du, pertsonak bakea estatus berria, baina bi urte pasa ostean, ikusten duguna da Urkullu gaitasunik gabe, lidergo gabe eta herri honentzat etorkizuneko egitasmo horik gabe, proiekturik gabe. Eta bada garaia, ba Urkulluk bere burua erretratatzeko, bada garaia Urkulluk garbi esateko zeren herritarrok gizarteak eskubidea dauka jakitzeko zein dan Urkulluren gobernuak eskaitzen duen proiektua herritarrentzat, gizarte honentzat. Zein den berak sustatu nahi duen eredu ekonomikoa eta soziala, zein den herri honentzat duen proiektua eta guzti hori jakin nahi dugu. Guzti hori jakitzeko eskubidea daukagu. Eta ikusten duguna da, bi urte galdu ditugu, bi urte geratzen zaizkigu legegintzaldia amaitzeko, eta ezin dugu legegintzaldia amaitutzat eman. Ezin ditugu lau urte, gainera bizi ditugun momentu komplikatu hauetan, zakarrontzira bota. Eta horregaitik, Urkulluri eta bere gobernuari aldaketa bat eskatu nahi diogu. Norabide aldaketa bat, bestelako politika batzuekin, bestelako jarrera batzuekin. Euskal herritarrekin, euskal gizartearekin kontatzeko, hemen eztabaidatzeko eta benetan herri honek merezi duen etorkizuna bermatzeko.